F mailako sariak Ekaitz Goikoetxeak banatuko ditu bere izan da epaimaikidetako bat. Eta E maila osatzen dute 2010 eta 2011 urteetan jaiotako ikasle beasaindarrek. Maila hontan ikasleek bertsoak eta ipuinak idatzi dituzte, eta bertsoen ataleko sariak banatzetik hasiko gara. 2 aipamen, sari banatzea erabaki du epaimaiak, horietako bat, Araitz Imaz Dorronsororentzat. Bere lanaren izenburua bertsolaritza. Eta bertsoen atalean beste aipamen saria Goierri Lanari. Egilea Markel Lizarralde Kerejeta. Bigarren saria Kutsadura izenburupean aurkeztutako lanarentzat. Egilea Katalin Zurutuza Eskixabel. Eta bertsoen atalean lehenengo saria Koloreak lanarentzat. Egilea Izadi Furundarena Agirre. Torri eztanez, berari ere helaraziko diogu saria. Prosa atalean 3 aipamen. Bata 5 botere lanarentzat. Egilea Helene González Aranburu. Beste aipamen sari bat Goierriko hiltzailea lanarentzat. Egilea Izadi Furundarena Agirre, eta hau ere emango diogu. Eta 3. aipamen saria Izaro Bustindui Antxustegietarentzat. Bere lanaren izenburua Ez dut eguzkia izan nahi. Prosazko atalean 3. saria pantailaren beste aldean lanarentzat. Egilea Irune Merino Bastida. Lagunak jasoko dio saria. Bigarren saria ni naizen bezala lanarentzat. Egilea Lara Barandiaran Aiestaran. Eta emaian prosazko atalean lehenengo saria irabazi duen lanaren izenburua Beste aldean. Egilea Katalin Zurutuza Eskixabel.